Kaixo, jarraituko du lumen azalpenekin. Aurrekoan azaldu genituen nola prestatu gauzak eta orain ja grabatuko dugu eta grabaketa horren inguruan zer egin daiteke. Bale, hemen gaudela, emango diot start, grabatzeari eman, eta ari da hemen, 3 segundu. Bale, kaixo, orain hasi da grabatzen, eta grabatzen ari den bitartean, hemen agertzen zait, beran ikusten duzue, ikurtxo hauek. Lehen aipatu ditut, baina berriro komentatuko ditut. Bukatzen dudanean grabaketa, eta orain ja ni bukatutzat emango dut, honi emango nioke. Gelditzeko, pausa, eta hau deusesteko. Ez bazait ondo atera edo ez bazait gustatu. Vale? Kendu nahiko banu nire irudia, honi emango nioke. Vale, orain adibidez pausa. Pausa ematen badiot, honi eman, eta berriro hasteko horrela egingo nuke. Hau ze kamerarekin ari naizen, bueno, orain nahi dut ja bukatutzat eman bideo hau. Emango diot berdeari, onartu. Bukatu eta onartu. Listo, ja badaukat nire bideoa prozesatzen. Berak ematen dio izen bat defektuz, baina nik beste bat emango diot. Proba. Vale, hemen zer gauza daude. Lehenengo gauza ikusten duzue, ateratzen zaizkit, zer esan nahi du honek? Nik bideoa azkar batean ikusi nahi badut, emango diot abiadura doblean adibidez pasatzeko. Hau izango litzake abiadura normalean. Zer gehiago dauzkat? Hemen ateratzen zaizkit, emotikono batzuk markatzeko gustatu zaion edo ez. Hemen bideoa prozesatu ondoren agertzen zait deskargatzeko aukera. Matemadio eta hau deskargatzen da eta nire ordenadorean gordetzen dut. MPG moduan gordeko nuke. Hau kopia bat egiteko da, hau ezabatzeko eta hau partekatzeko. Esteka lortzeko, GIF moduan gordetzeko, Gmailera bidaltzeko eta beste hainbat aukera. Bale, gauza gehiago. Hemendik nik nahi dudan karpetan sartuko nuke. Gogoratu esan nuela, karpetetan antolatzea ondo dagoela. Hemen sartzen badut, joango zait tutorialak karpetara. Bale, hemen zer dago? Nik hau partekatzeko moduak. Hau da esteka. Orduan, botoi honi eman ezkero, kopiatuko luke zuzenean esteka hori. Hemen daukadan aukera. Nik zer nahi dut? Publikoa izate da, edo nork ikustea, edo bakarrik nik esteka hori bidaltzen diodan pertsona horrek ikustea. Nik jarriko dut esteka duenak bakarrik. Ez edo nork topatzea. Hemen jendea gonbidatu ikusteko, eta baita ere jarri dezaket kontraseina bat. Bideo hori ikusteko, nik emandako kontraseina bat beharko luke ikusi nahi dunak. Esteka izan arren. Bale? Onartu edo ez, orain utziko dut. Gero hemen azpian zer daukat? Daukat konfigurazioa. Hau komentarioak egin daitezkeen bideoaren inguruan. Pantailaren azpian zeuden emotikon horiek agertu edo ez. Miniatura bezala, jarri dezakedan zerbait, gero ikusiko dugu. Deskargatu daiteken edo ez. Bakoitzak ikusiko du nola antolatu hau. Vale? Cancelar.
ezaugarriak. Gero, zer dago? Hemen posible da botoi bat jartzea. Pentsatu, nik nahi dudala, nire webgunera edo Lumera esteka bat jartzea bideotik. Vale, nik egingo nuke URL-a kopiatu. Eta bideo hontan agertuko litzake esteka ikusiko dugu. Bale, kaixo, orain hasi da grabatzen, eta grabatzen ari den bitartean, hemen agertzen zait, beran ikusten duzue, ikurtxo hauek. Lehen aipatu dit. Gauza gehiago, miniatura. Bideoaren aurrean jarri nahi badiot irudi bat edo gif bat, posible da ere. Baina, bueno, hau ez da garrantzitsua. Interesgarria izan daiteke mozketarena. Baten diot honi, eta agertzen zait, bideo hau mozteko aukera. Nola? Hasi mozketa eman behar diot. Klik ematen badiot honi, agertzen zait, franja gorri hau, eta nik hau mugitu dezaket nahi dudan lekutik, nahi dudan lekura. Eta ni esaten ari naiz, adibidez, lehenengo zatitxo hau moztu nahi badut, egin beharko nuke aukeratu hasierako zatitxo hau eta moztu. Berdina nahiko banu bukaerakoa moztu. Jarriko nuke horrela, edo tartekoa, berdin zaio. Eta eliminar. Vale? Publicar cambios, eta ja zatitxo hori moztuta geldituko litzake. Besterik gabe, honek ematen du aukera bideoak egin, horrako bideo txikiak egin, eta linka bidali norbaiti, eta berak hemen bertan ikusten du bideoa. Vale? Baina, posible da ere, posible da guk deskargatzea bideo hau eta gero beste bideo editore programa batean editatzea. Moztu, izenburua sartu, gerturatu, zenbait gauza egitea beste bideo editore batean. Deskargatu ezkero. Bale, besterik gabe, baliogarria izango zaizuelakoan, agur.